falta zaigu ikusteko nola txertatu soinu bat, audio bat. Lehen beste guztiak ikusi ditugu, eta orain audioa ikusiko dugu. Batzuetan edo besteetan, dokumentuetan eta nolakoetan ezin dira gehitu, eta orduan ikusiko dugu hemen nola egin. Jarriko gara nahi dugun diapositiban, eta txertatu audioa. Bakarrik txertatu alda audio bat, driven baldin badaukagu. Orduan, nire unitatean, nirekin partekatutako unitateetan edo azkenengo artxiboak ikusi alditugu. Aukeratuko dugu bat, soinu bat, eta egingo dugu hautatu. Hemen kokatuko da, txiki bat, eta hemen daukagu entzuteko botoia edo. Momentu batean jakiteko nola gelditzen den. Botoia txikitu eta onditu aldugu baitare, baina interesatzen zaiguna da, hemen bertan agertzen diren aukerak. Formatu aukerak eta hasi erreproduzitzen noiz nahi dugun. Klik egiterakoan gainean eta automatikoki. Horrian sartzean. Jartzen badugu, automatikoki horrian sartu bezain laster, hasiko da entzute. Volumena aukeratu aldugu, izkutatu aldugu ikonoa, ezagertzea egiten dugunean aurkezpena, errepikatu alda audioa denbora osoan, edo gelditu aldugu diapositiba aldatzen denean. Diapositibaz aldatzen dugunean. Hori da importanteena. Beste guztiak osaltzekoak dira, baina hemen bai, pentsatu ondo, nola nahi duzun soinu hori ejekutatzea. Baizuk klik egitean, egingo dugu froga, hasi aurkezpena hasiko da soinua ez da entzuten, eta sakatzen badut gainean, hasiko da entzuten. Jartzen badiogu soinuari automatikoki, ikusiko dugu aurkezpena, eta horrian sartu ezain laster, automatikoki hasiko da entzuten. Beste aukera bat egingo dugu eta ikusiko dugu izkutatu ikonoa aurkezpena egitean. Noski aukeratzen badugu klik egitean ez dago eskura aukera hau. Klik egin behar dugu, orduan ezin da eskutatu botoia, bestela ezin dugu klik egin gainean. Hori bakarrik funtzionatzen du automatikoa eran gaudenean. Eta errepikatu audioa hori da izango da errepikatzea denbora osoan. Beste aukera guztiak, tamaina eta biraketa, lehen ikusi dugun irudiekin edo formekin antzekoak dira. Non kokatu, jakorarazten dugun ala ez, testua jarrita badago nola doitu, itzala jartzea, ala izgalatu. Gardentasuna edo izpilu efektu hori egitea.